Esker Eusko Ikaskuntzari eta mila esker gaurko jardunaldiko islari eta parte hartzaile guztiei. Kultur kudeaketa begirada feminista batetik, nola egin, nola lortu eta batez ere zegatik da hain garrantzitsua. Gaur honelako galderen inguruan hausnarketa egingo duzue eta hausnarketa hau egiteko lehen pausoa da zein gizartean bizi garen jakitea. Androzentrismoa eta emakumeen kontrako indarkeria simbolikoa nagusi den gizarte batean bizi gara. Aurrera pausoak eman dira noski, baina oraindik gizarte sexista batean bizi gara. Eta kultur kudeaketan, beste eremuetan bezala, beharrezkoa da begirada sexista horretatik aldentzen diren eta hau zalantzan jartzen duten begiradak egotea. Zertarako dira lagungarriak begirada hauek? Balenik eta behin errealitate simboliko berri bat eraikitzeko. Gizarte honek, begirada feminista behar du, garapenean, giza eskubideetan, dibertsitatearen errespetuan aurrera egin nahi badu. Eta nik uste dut gure herrian, azken hamarkadetan asko indartu dala begirada hau. Kultura adierazpen ezberdinetan adibidez, artean, literaturan, bertzotan, sineman. Emakume sortzailen eskutik etorri da begirada feminista hau, hainbat diskurtzo hegemoniko kolokan jarri dituena. Baina hala ere, ezin dugu ahaztu, egiturazko arazo baten aurrean gaudela, eta aldaketarako erresistentziak oso handiak direla oraindik. Horregatik da garrantzitsua, errealitate berriak imaginatzen laguntzen digun, kulturaren bitartez begirada feminista indartzea. Erakusketa bat antolatzen den momentuan, kulturekitaldi bat, argitalpen bat, pelikula bat, adierazpen mota guzti horietan gizarte honen dibertsitatea erakusteko bermea ematen du begirada feminista duen kudeaketak. Beraz, sorionak berriz ere jardunaldi hau antolatzeagatik eta aberasgarria izatea espero dut. Mila esker. Kaixo, egunon guztioi, eta mila esker hurbiltzeagatik. Nik Eusko Ikaskuntzaren izenean eskerrak ematea dagokit, eskerrak Bilboko udaletxeari, ematen digun laguntzagatik olako mintegiak eta jardunaldiak prestatzeko, eskerrik asko ere emakunderi, emandako hitzengatik. Eta nik, bueno, labur, eta eskerrak ere zuei guztiei eta batez be proiektu honetan, kultur politiken proiektu honetan lanean ari zaretenei. Izan ere, lehen Amaiak esan du eta hala da, Eusko Ikaskuntzarentzat proiektu hau proiektu oso garrantzitsua da. Karri egin duelako eskubide, kultura eskubideen ikuspegi hori, badalako nazioarte mailan horren inguruko adierazpen bat, eta Nafarroan oso lanketa ederra egiten ari da horren inguruan, eta Euskal Herri osora ekartzea eskubidearen ikuspegi hori oso importantea da. Eta aldi berean ere, kultura dalako, zuek antropologak zaretenak eta gehiago jakingo duzue, baina gu kultura ulertzen dugu egiteko moduak, irudikatzeko etorkizunare, bai? Baina egiteko modu berriak ekartzen dituelako. Eta begirada feministatik egiteak ematen diona da gainbalio bat. Hain zuzen ere, ematen digulako egiteko modu hoietan berdintasuna bermatzeko, dominazio harremanak ez gertatzeko, eta ikuspegi edo dauden inertzia hoiei guztiei aurre egiteko, ez. Beraz, oso gustora entzungo dugu gaur esateko duzuena eta entzuteko eta pres gaituzue. Besterik ez, aurrera eta gozatu gaurko egunez. Mila esker. Bueno, egitarauan jasotzen den bezala, badakizute orain hasieran hitzaldi nagusi bat prestatu dugula, antolatu dugula, ondoren solasaldi sortzailea, eta gero ja atxeden aldia. Orduan gaurkoan, hitzaldi nagusi hau eskintzeko, Haizea Bardenilla gonbidatu dugu, aditua guztiz, gauza hauetan, lezotarra, baina Bilbon bizi da. Eta EHUko artearen historiako irakaslea da, arte kritikaria eta komisarioa. Eta hain zuzen ere guri bereziki interesatzen zitzaiguna proiektuaren, kulturpolitiken proiektuaren talde eragileari interesatzen zitzaigun orain partekatuko duen
zuekin partekatuko duen prozesu baten emaitzaren berri ematea, ze uste dugu kulturkudeaketan hori begirada feminista jarri behar badugu, ba oso ongi identifikatuta dituztela erronkak, ez? Oztopoak ziurrenik ere, baina baita ere aukerak, ez? Espero. Ordan zuekin naizea. Egunon, kronometroa jarriko ez pasatzeko. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko Eusko Ikaskuntzari gaur gonbitea luzatzeagatik eta hemen egoteko aukera eskaintzeagatik. Ez nire izenean, baizik eta prozesu honetan partartu zuten pertsona guztien izenean, orain azalduko dizuet nola atera genituen hemen aurkeztuko dizkizuedan ondorioak edo puntuak. Eskerrik asko gainera ze azalduko dizuedan moduan prozesu hau pixka erdibidean geratu zen edo besanda puntu bateraino iritsi ginen, bazegoen aukera jarraitzeko, baino ba, bizitzak buelta asko ematen ditu eta azkenean puntu honetan geratu zen, ez? Eta iruditzen zait Eusko Ikaskuntzan aurkeztu ahal izatea talde eragilearen aurrean ere eta honetan parte hartzen ari zaretenen aurrean ba, importantea dela behar bada hori berrartu nahiko dezutelako eta nik uste dudalako lan polita egin genuela gauza batzuk identifikatu genituela aurreratzen dizuet igual konponbide asko ez genituela topatu hori baitzan urrengo puntua ez estrategietan pentsatzea baina bueno, egia da ideia asko agertu zirela eta batzuk uste dudala oso aberasgarriak izan daitezkela. Ikusten duzu, bueno, ni nator esan bezala hau kontatzera, baina talde bateko partaide moduan, berez existitzen ez den talde batekoa, delako eskak taldea, gero kontatuko dizuet zertan izen hori, baina bueno, behintzat jarri dut, kontatuko dizua dana, testu batean, kontsultatu dezakezu ere, hor dago aldizkarian argitaratu zen testu batean, ere testu kolektiboa, baina intzan usan dizak forma eman zion testu bat, koskak taldea sinatutako testu bat da, eta hor bildu genituen prozesu honetan atera ziren ideiak. Orduan, ni gehi onator horiek zuekin partekatzea eta mai gainean jartzea beste ezer baino. Hasteko, bueno, horra ez da. Ez da pasatzen. Hola. Bueno, nondik hasi ginen edo nondik hasi izan prozesu hau. Ba berez, esan dezagun prozesu zehatz honen bultzada agian bai eman genuela intzan usan dizaga eta biok, baino berez guk egin genuena izan zen gure kezka pertsonal batzuetatik, profesional batzuetatik abiatu, biok kultur munduan lan egiten dugu genuen, desagertu da. A ber. Estabilo son da, orain. Oi, orain dena katadia. Bueno, hola utzikoet. Bueno, gure galdera batzuetatik abiatu genuen, gure esperientzia pertsonaletik zetozenak, eta ikusten genuena zen, ba, gure bizitzetan, guk bizitza pertsonaletan, harremanetan, lagun harremanetan ari ginela ba, planteamendu feminista batzuk aplikatu nahian edo gogoeta egiten gure dinamikei buruz, egiturei buruz, eta ideia horiek lan mundura, kultur mundura eraman nahi genituenean, ba, arazo oso handiak genituela horiek aplikatzeko, ez? Sistemak berak arazo asko jartzen zizkigula, eta ba, bueno, ba, genituen olako sentsazio batzuk nondik zetozen arazo horiek, baina esan dezagun ba, lagun arteko elkarrizketa batetik batzuetan ba, afektatzen ziguna, gure lan esperientzia batzuetan negatiboen gatik, galdera hauek egin genizkiela gure buruei, ez? Ba, gure planteamendu feminista hauek aplikatzen ditugunean, edo saiatzen garenean, gai algara horiek aplikatzeko kulturaren esparruan, ezetz, erabaki genuen, zergatik hasi ginen pentsatzen eta nola sentiarazten gaitun horrek eta gero ba hasi ginen pentsatzen nolako izan beharko luke kudeaketa feminista eta ze forma emango geniokeen guk modu utopiko batean, ez? Horregaitik izan gure bai utopia helburu. Eta bueno, pentsatu genuen gure babesleku edo leku seguru batean elkarrizketa hau jarraitzea atsegin genuen jendearekin edo zer esan interesgarria izango zuela uste genuen jendearekin. Eta hortaz,
hau, ez dakit nora enfokatu behar deten, ez da bi oso ondo. Bueno, hortaz, egin genuena izan zen, lehenik eta behin, ez dago moduri, abartxe. UEun ikastaro bat antolatu, ikastaro txiki bat, gure asmoa zen, hori, ba, beste esparruetako jende elkartzea, gu batez ere arte esparrutik entozelako, haintzan egarai horretan ba literatur esparruan lehen pausuak ere ematen ari zen, eta nahi genuen beste esparrutan egiten zena ezagutu, eta beste batzuenkin aman komunean jarri gure sentsazio horiek. Eta elkarketa horretan, ba, hainbat jende gomidatu genuen, eta gero hainbat entzule etorri ziren ere, kultur munduko sortzaile eragile desberdinak, talde txikitxo elkartu ginen, guztira ban ikusteto gehi bat lagun egongo ginela, eta bi egun oso emankorri izan ziren, bi goiz, non ba, ikusi genuen guk genituen kezka horiek konpartituak zirela, eta ez bakarrik hori baizik eta identifikatzen genituen arazo oinarrizko batzuk ere berdinak zirela, bai bertsolaritzan, bai zineman, bai antzerkian, bai literaturan, bai ikusizko arteetan, ez? Eta bueno, ba, hortikan nolabait energia polit bat sortu zen, hau 2019an zen eta handik gutxira ba bai eskerrik asko beste bat hori da. Hor handik hilabete gutxira jardunaldi feministak izango ziren Durangon eta irekia zegoen deialdia proposamenak aurkezteko, ekitaldiak egiteko edo tailerrak eta erabaki genuen tailer bat egitea. Eta guk hor, bueno, ateratako ondorio batzuekin eta sortu ziren galdera batzuekin, horiek amankomunean jartzea eta dinamika bat prestatzea. Orduan, jardunaldi horietarako aurkeztu genuena izan zen, printzipioz, aktibitate bat zen 60 lagunentzako, eta ideia zen hainbat mai sortzea. Hemen, memoria zein dut, zez nuen inon apuntatuta uste dut, bueno, 5 mai sortu genituen, hori zen gure proposamena, preposamena barkatu. Eta mailak espezializazioka edo kultur kudeaketaren munduan edo kultur kudeaketarekin lotura zeukaten eragile desberdinak elkartuz egitea erabaki genuen, sortzaileen bi mai sortu genituela uste dut, hori da zalantzada gatena, izen amantzutenen arabera ustet bi zirela sortzaileenak, bat kultur komunikatzaileena, oso argi genuelako ere importantea zela komunikazioan, kultur komunikazioan egiten zen lana aztertzea eta kultur komunikazioan zebiltzan profesionalek ere gurekin partekatu zitzatela beraien kezkak. Beste bat kudeatzaileena eta beste bat ezitzaileena. Ondo baitakizue, hezkuntzan azkenean kulturak bueno, bazeleku duen eta oso ezabaidagarria dela edo bueno, kontuan izateko elementu bat dela eta ezitzaileen artean gainera hartu genituen bai hizkuntza arautuan zein hezkuntza araututik kanpo daudenak. Gure asmoa zen mai bakoitzean 12 lagun elkartzea eta mai bakoitzak moderatzaile bat zuen gehi apunteak hartzen zituen beste pertsona bat. Horrela moderatzailean nolabait elkarrizketan bete-betean egon alizateko eta beste pertsonak ba, eskriba ulanak egiten zituen. Horretarako prestatu genuen, bueno, abia puntuko galdera zen, bueno, galderak, nola gurutzatzen dute kultura heteropatriarkatuak eta kapitalismoak, nola mugatu, eratu eta baldintzatzen dute kulturaren sistema eta are nola gurutzatzen gaituzte kulturaren esparruan dihardugun emakumeon gorputz hauek gure lanean eta gure bizitzan. Eta horretatik abiatuta egin genituen bueno, ba, ibilbide batzuk, galdera eta esaldi desberdinak eta moderatzaile bakoitzak bere mailan aplikatzen zituen, ba, depende elkarrizketa noruntz zihoan, ez? Eta saiatzen zen puntu desberdinak ikutzen, ba, mankomuneko puntu batzuk lantzeko. Esan bezala, asmoa hasieran zen 60 lagun elkartzea, baina gure zorionerako eta pixkate nahasmenerako askoz lagun gehiago agertu ziren bertan, izenak emandakoak baino bastante gehiago, eta azkenean ba, 80 lagun elkartu ginen, jendea ere kanpoan geratu zen, beraz, ba, izenak hartu genituen, eta gero testua bidali genien nahi izan zutenei, eta ustut ordu terdiz aritu ginen kontu hauetaz hitz egiten. Eta horren ostean, hor dago aldizkaritik,
testu bat idaztera gonbidatu gintuzten, eta hori ba oso aitzakia ona izan zen guretzako ideia guzti horiek bateratzeko eta forma emateko. Beraz, testu hori online daukazu eskuragai, apunte gehiago badauzkagu ere bai behar baldin badituzue, baina nik uste funtsezkoa testu horretan badagoela. Eta horrela, ba, bueno, pixka eta apunte bezala koskak talde hori aipatu duguna, gertatu zena honen ostean izan zen, ba, pentsau izan zen azaroaren hasieran, abendurako eskatu zuten testua, ordurako landu genuen, eta koskak talde hori osatu genuen, pentsatuta, bueno, aukera baldin bazegoen, erakunde desberdinei laguntza eskatzea proiektu honekin aurrera jarraitzeko eta hurrengo pauso bat emateko, bazehazteko nolakoa izan beharko luken kudeaketa feministak, baino ikusten genuen horretarako behar genuela, horregaitik ere bai, hemen aprobetxatu zeusko ikaskuntzan gaudela, behartzala azpiegitura handiago bat, ez gure asmoa zen, badibidez sortzaileak hiriburu desberdinetan gehi herrietan ere, mai desberdinak sortu, bueno, ideia hori izan genuen, ez? Gero zer gertatu zen, ba, gero aipatuko ditudan prekarietatea denbora eta beste elementu batzuk sartu zirela tartean, eta beste elementu txiki bat izan zela pandemia bat. Eta horregaitik esate dizut, koskak taldea ez dela existitzen, ze hor geratu zen proiektua, ez dugu ezer gehiago egin, eta ez dugu egingo talde bezala, etzan eratzera iritsi, justo momentu honetan sortzen ari zen, eta hor geratu zen, baina lan hau egina dago. Eta lan kolektiboa izaki, ba, nahi duen arentzako eskura. Orduan, zeintzuk izan ziren identifikatu genituen elementuak. Bueno, lehenengo muga batzuk identifikatu genituen, edo arazoak sortzen zizkiguten bi esparru oso argi identifikatu genituenak hasiera-hasieratik, zirela prekarietatea eta denbora. Eta banan-banan aztertuko ditut. Prekarietateari dagokionez, ba, suposatzen dut hau badela zuen mailan behin eta berriz ateratzen den gai bat, edo kultur esparruan askotan komentatzen dena, eta hemen gauden guztiok ziurrenik nahiko ondo ezagutzen deguna. Kultur esparrua, ba, eremu prekarizatua da berez, ez soilik genero ikuspegitik ikusita, baizik eta bada esparru bat kapitalismoak bereziki gogor jotzen duena. Eta, bueno, entusiasmoa hitza erabili genuen eta berreskuratu dut, hori izan zelako da Remedios Zafrak erabiltzen duen termino bat, bere liburua irakurri baldin baduzu. Ez baduzu irakurri gomendatzen dizuet, eta bestela ba, jakingo duzu ezertaz ari naizen, kultur esparruan eta kulturaren munduan, ba, erabat erabiltzen da, bertan lan egiten dugun guztiok, bokazioagatik egiten dugula, gure bizitzaren parte importante bat dela, eta gure bizitza pribatuarekin erabat nahasten dela, ez? Orduan, bizitza pribatu horren kapitalizazio agerikoa dago, eta gure entusiasmo hori erabiltzen da askotan, ba, beharko genukena, baina asko zere lan ordu gehiago lan egiteko, beharko litzakena baino gutxiago ordaintzeko, edo bazke, askotan onartzen edo onartu izan ditugu baldintza batzuk, beste esparru batzuetan erabat pentsaezinak izango liratekenak. Ez. Orduan, bueno, badakizue, hori badakizue, baina horri, ba, beste bi prekarizazio gehitzen zaizkio. Lehenengoa, hemen gaudenak euskal kulturako langileak garelako, hori batzuen kasuan ageriagoa, modu agerikoagoan agertzen da, esan dut, ba, ezaberdina euskal idazlea izatea edo euskal artista plastikoa. Baina badakigu horrek ere bai prekarizatu egiten duela sortzaileen egoera, ba, ikusbegi kapitalista batetik merkatu asko txikiago batera bideratzen delako, eta ba, logika kapitalista horiek kulturaren mundua zeharkatzen dutenez eta gero eta gerikoagoak direnez, ba, gero eta txikiagoa izan esparrua, gero eta zailagoa hori ekonomikoki kapitalismoan ikuspegitik sostengagarria izateko. Ez. Eta gero badago, hirugarren edo prekarizazio hirukoitz hori aipatu genuena zala, ba, baldin bazara emakumea euskal kulturaren esparruan, ba, badago beste geruza bat gehitu behar zaiona. Eta bueno, prekarizazio hori zerekin dago lotuta, hautako puntu batzuk aipatuko ditut gero, ikusgarritasun faltarekin, zaintza kargekin, hori ere gero denborari buruz hitz egiterakoan, ba, imaginatuko duzuen bezala agertu zen, badakigu zaintza kargeak bueno, pixka eta aldatzen joan direla, baina oraindik ere, bueno, eta zenbat kasutan aldatzen joan dira, beste batzutan, ez? Oraindik ere orokorrean emakumeek hartzen dituzten kargak dira, eta
oso ezaguna da, kulturaren historia ikusita, normalean emakumeak direla kulturri bilbidea uzten dutena, umeak dauzkatenean, ezinezkoa egiten zaielako bizitza profesional eta pertsonal hori uztartzea, gizonezkoen kasuan aldiz askoz gutxiago, asko txikiagoa da eragin hori. Erritmoen ez egokitasuna, kultur munduan lan egiten duzuenek badakizute kultur munduak badauzkala erritmo batzuk oso ez egonkorrak, badaude garai batzuk non lana oso oso intentsua den eta beste batzuk aldiz non lanik ez dagoen, horrek tentsio batzuk ere bai sortzen ditu, eta emakumezkoen kasuan ba, hori zaintzak argekin adibidez bateratzen denean oso, oso kaltegarria eta batzutan definitiboa izan daiteke kulturri bilbide bat usteko. Beirazko sabaiak, ba, pentsatu nahi dut horiek gutxinaka apurtzen goazela, badaude adibide polit batzuk, gaur ikustut batzuk izango ditugula hemen, baina oraindik asko dago esparru horretan lan egiteko, tratu diskriminatua, aintzakotzat hartuak ez izatea, eta noski ba, emakume gorputz izateak esparru publikoan sortu ditzakeen bortizkeriak. Ez? Horiek ere uste dudala gero eta gehiago, ba, behintzat ageriagokoak direla, identifikatuagoak ditugula, eta gizarte mailan gero eta bueno, kontzientzia handiagoa dagoela zentzu horretan, eta apur bat mugatzen direla, baina hala ere ez nuke esango desagertu direnik. Eta bueno, puntu horretatik ere pasako naiz. Orduan, prekaritatea bada errealitate bat kultur munduan, gainera errealitate bat badakiguna ez dela egun batetik bestera desagertuko, kapitalismoa ez dela egun batetik bestera desagertuko. Orduan, ba bueno, hori izan ikusten genuen lehenengo oztopoa, zeinari nolabait aurka egin bar zaion edo bilatu bar diren bideak horri aurre egiteko. Bigarrena zen denbora, eta atal honetan testuari sarreraman genion asko entzan genuen esaldi batekin izan zela zergatik nago beti hain nekatua. Eta uste dut hori dela asko kezagutzen dezuen esaldi bat eta zuena egiten duzuena. Eta bueno, aipatu guenean noski prekarietatea eta denbora oso uztarturik daude, baino kultur munduan denborak ez dira errealak. Demorak ez dira realak, normalean proiektuak proiektatzen direnean, eskaintzen direnean, beti eskaintzen da beharko litzakeena, baina denbora gutxiago proiektu hori egiteko, dena da atzorako. Oso gutxi dira eskaintzen dutenak ba, denbora luzatuago batez, ez dut esango ez da luzea, baizik eta fiska luzatuago batez, baldintza honekin lan egiteko aukerak, eta nolabai denok bizi gara, bueno, pixka gutxiago ehatxuko irakaslea naizelako, baina bueno, kultur munduan, esan ez zentzu horretan, pluralean ari naiz, baina ulertzen diazue, denok ari gara, ba beti sentsazioarekin gezur kolektibo batean bizi garela, denok dakigulako lan horiek ezin direla denbora horretan ondo egin, baina laire hartzen ditugu, ez. Orduan, hori da lehenengo arazoa, jende asko kaipatu zuena, beste bat da, barkatu biateratzegati, baina, beste bat da, bizitza erdigunean esaldia askotan entzuten dugula, asko agertzen da, diskurtso kulturaletan, artistikoetan, literarioetan ere bai agertzen da, baina askotan diskurtsoan geratzen da, ez? Kultur munduaren ordutegiak jaasteko, ez daude eginak kontziliazioarekin bat egiteko. Oso zaila da, lehen esan dudan bezala, zaintza lanak eta ez bakarrik zaintza, baizik da, norberaren zaintza lanak eta kultur munduko lanak uztartzea. Kultur munduko lana, lehen esan bezala, prekarizatua denez eta nahiko gora beratxua denez, askotan gertatzen dena da, momentu batzuetan jasan aldezakeguna, baina askoz lan gehiago daukagula, eta denbora ihes ikusten dugula gure zaintzarako, ez? Denok ezagutzen ditugu, gaixotu diren kulturgileak, sortzaileak eta bar, ba, lanari ezin aurre egiteagatik. Horren aurrean, ja estrategia batzutan pentsatuz, ideia bat agertu zen dela modu kolektiboan lan egitearen aukera edo beharra. Eta horren alde onak azpimarratu genituen, nik uste dut horri buruz ere beranduago
izango digula hitz egiteko aukera, baina baita ere, ba, bueno, modu kolektiboan lan egiteak ez dituela arazo guztiak konpontzen, ez? Alde batetik, lana proiektu bat amankomunean hartzerakoan egia da erresagoa dela norberaren denborakin eta norberaren bizitzarekin uztartzea banatu egin daitekelako lan hori, baina bestalde batetik horrek lanordu gehiago eskatzen ditu talde moduan, koordinazioa eskatzen duelako, bilerak eskatzen dituelako, eta normalean ez du suposatzen diru sarrera handiagorik. Hau da, lan batengatik pertsona bati isa ordaintzen baldin bazaio, lan talde bati ere isa ordaintzen zaio, orduan lan extra horiek koordinaziozkoak edo ez dira gero ordainketan erreflejatuak ikusten, ez? Beraz, ba, bada modu bat nolabait lana ez bakarrik modu ekonomikoan eta denboraldetikan, baizik modu afektiboan ere bai hobeto eramateko, baina baditu bere alde ahulak ere hobetu daitezkeenak. Eta horrekin lotuta barkatu aztu egintzait ere, normalean ordainketa hori ez denez gehitzen talde lan bat izateagatik, gertatzen dena da kolektiboek hainbat lan hartzen dituztela paraleloki, bere diru sarrera hori osatu alizateko, eta horrek azkenean eragiten duela batzuetan, ba, aste berean lau proiektu desberdinetan lan egiten egon behar izateari. Aipatu genuen beste elementu bat, oso importantea, baina ez dagoena beti denen esku, da ezezkoa ematearen garrantzia. Hau ja estrategia bezala denbora kudeaketaren denbora pixkat modu zoriontsugu batean bizitzeko. Emakumezko sortzaileen artean eta batez ere emakumezko gazteen artean badago oso zabaldua sentsazioa, suposatzen gizonezkoen artean, baina emakumezkoenen artean uste dugu pixkat nabariagoa dela, deitzen baldin bazaituzte zerbaitetarako ezin duzula zezkorik esan, aukera galduko duzulako eta zizutelako berriz deituko. Batez ere ibilbide hasieretan. Orduan, gauza guztiei, baietz esaten zaie, sentsazioa dagoelako ezin dela beste zerregin, eta horrek ekartzen du askotan denbora kudeatze oso eraman ezinetara, ez. Orduan, ezetz esatearen ere bai norberaren ganako konfidantza puntu bat ere badu, sinistearena norberen lana ona baldin bada berriz deituko dizutela beste momentu batean, eta momentu batean lan bat ezin baldin bada egin egoera pertsonaren gatik edo beste lan batzuk ditugulako edo uste dugulako lan hori ezin dela kalitatez esa egin, ba, importantea da ere bai modu politiko batean ezezkoiek ematea. Baina ezezkoiekin batera ere, instituzioei, erakundeei, esan beharra dago, badagoela gutxiago programatzerik ere. Badagoela nola baiteko programazio gehiegizkoa, hori askotan ikusten dugu, kuten garenean ekitalditara eta lau lagun daude, zazpi lagun daude, eta pentsatzen duzu, bueno, ba, igual aste beha honetan, hiru ekitaldi egin beharrean, bakarra egin zitekeen, ordain sari hobeagoekin, eta, bueno, ba, kalitatezko zerbait eskaini, kantitatea eskaini beharrean, ez. Eta zenbait instituziok, badaukate, programatzeko, gain programatzeko joera hori. Eta hemen anekdota pixka pertsonala kontatuko dut, baina ziur nago zuetako batzuk identifikatuak sentituko zaretela, pandemia iritsi zenean eta etxean itxi gintuztenean, bain bat gauza bertan bera geratu ziren, hitzaldi batzuk nituen programatuak eta bar, eta beste gozatzuk ikusi nahi nituenak. Eta konturatu nintzen, bertan bera geratu ziren gauza horietatik, esango nuke 125 botatzen nuela faltan, eta beste 175 izan zela niretzako lasaitu bat ez egin behar izatea edo ezkun behar izatea. Eta sentsazio hori daukagunean, ba igual gehiegi programatzen ari gara. Tamalez, ez dugu beste gauza askotan bezala pandemiatik ez dugu gehiegi ikasi, zentzu horretan, eta itzuli gara programazio zoro batetara. Eta aipatu genuen azken puntua izan zen estrategia bezala, baldintzak norberak jartzea ere bai badagoela. Kultur munduan emakumezkoa izatearen elementuetako bat, eta hau ez da kultur munduan bakarrik ematen den kontu bat, baizik adibidez ikertua dago finantzen munduan ere, da gizonezkoek askoz gehiago negoziatzen dituztela beraien lan baldintzak, eta emakumezkoek orokorrean eskaintzen dieten lehenengo gauza hartzera ohituta daude beldur horrengatik berrik zeituko ez dietela, edo ez esango diotela, edo lan hori gabe geratuko direlako, ez.
baina badago modua, edo badago egin beharko genuke ere, esatea, bueno, nik lan hori egin dezaket, baina ez diru honen truke, edo ez ordu horietan, zuek ordu hauek ordaindu albaldin baduzue, ba nik lan honen erdia egin alko dut, baina ez guztia. Eta ez bazaudete ados, ez da zer gertatzen, bertan behera utziko dugu, baina nik zuen balditzekin ezin dut lanik egin. Eta hori ere, bada modu bat, nolabait, erakundeei eta jakinarazteko zeintzuk diren gure beharrak eta ba, behar horiei egokitzeko. Bueno, hauek ikusi ostean, beste hiru eremu aurkitu genituen edo aztertu genituen, aukera bezala sailkatu ditudanak, nolabait gatazkatsuak izan daitezkelako, baina aldi berean ere emankorrak edo buelta emanaltzaile edo beste modu batean planteatu daitezken gure onera erabiltzeko. Eta horiek dira ikusgarritasuna, balioztatzea eta autoritatea. Ikusgarritasunarekin hasita, bueno, badakigu kultur munduan ikusgarritasuna ba funtsezko elementu badela. Ikusgarri izatea azkenean modu bada norberak sortzen duena ezaguna egiteko, zirkuitetan sartzeko eta sistemak norbera sortzaile, artista edo kudeatzaile gisa hartzeko, ez. Baina ikusgarritasun horrek ere arazoak sortzen dizkigu eta arazo horiek generoarekin oso uztartuta egoten dira. Zentzu horretan ez naiz oso sakon sartuko, bueno, badelako uste dut gai bat ezagutzen duguna, baina UEun ere beste ikastaro oso interesgarri bat antolatu zen, uste dut handik urte betera edo, gaina iratxe egontzen antolatzaileen artean, izan zela ba, egileen irudiaren inguruan, ez? Egiletzaren eta egile izatearen tasen inguruan, eta bueno, nahi bezue gero galderetan edo heldu aldiogu, baina ulertzen duzu gutxi gora bera zertazari naizen, hala ere pasako naiz hortik ere. Eta gero gauza bat ere aipatu zena zen ikusgarritasun honetan, azken urteetan ba, argi ikusi dela emakumeen presentziaren pertsepzio oker badagoela, ez? Askotan ikusten da, gero eta gutxiago esan behar dut, baina oraindik agertzen dira, orain idaze guztiak dira neska gazteak, eta gero egunekoak ikusten dituzu produkzio literario orokorrean, eta inondik inora dira emakume gazteak ez da erdia ere, ez? Ez da, askotan ez da laurden bat ere. Orduan, badago, badirudi emakumeek orain ba, ikusgarritasun gehiago lortu dutela edo lortu dugula, alde batetik hori ondo dago, baina badago, eta hemen komunikatzaileekin hitz egiten genuen, proiekzio esageratu bat, nolabait impresio faltsu bat ematen duena, ba, emakumeak leku guztietan daudela eta gizonak aldiz baztertuta geratu daitezkela horren eraginez, ez? Horrekin batera atera zen gai bat, ba, dela meloi pusketa bat, ba, kuotak baliagarriak ote diren, zenbateraino, eta esaten genuen, adibidez, kuotak baliagarriak izan direla, politikan, gero eta emakume gehiago pausua emateko eta bueno, ba, ardura politiko garrantzitsuak hartzeko, baina batzuetan ere bai, adibidez kultur sisteman, nire kasuan ikusizko artearen sisteman, ba, oso agerikoa da batzutan kuota horiek erabiltzen direla oso patriarkalak eta batzutan inkluso misoginoak diren sistema batzuk mantentzeko, ez? Galeriari begira edo esparru publikoari begira ekimen txiki batzuetan 40%-eko emakumeen presentzia baieztatzen da, baina gero funtzionatzeko moduak, botere esparruak, bildumatzeko arauak museoen kasuan, ba ez daukate inolako genero ikuspegirik eta oso patriarkalak izaten dira. Orduan, kuotak erabilgarriak dira beti ere sistemen azterketa eta sistema horien berrikusketa oztopatzen ez baldin badute. Aizaten nuen ikusgarritasun hori desberdina dela gizonezkoentzat eta emakumezkoentzat, eta emakumeen kasuan ba, ikusgarritasun horrek tasa bat ekartzen du. Emakumeen kasuan gorputza, publikoki aurkezten den gorputza normalean seksualizatzera jotzen da, eta bueno, pixka luzatzen ari naiz, orduan hau, denek ulertzen duten ezertaz ari naizen, ba, ez dut gehiago zabalduko, bueno, edo zein puntutara gero itzuli gaitezke.
Eta gero, komentatzen genuen ere, emakumezkoek askotan izaten dugula gure mure zumendua justifikatzeko beharra, ez? Norabaitera gonbidatzen gaituztenean, egiten dugun lehenengo gauza dela, justifikatu zergatik gaudenan, ez? Edo sentitu justifikatu behar dugula. Nolabait, nahiko onak izango ez bagina bezala, bai, hemen nago merezi dudalako, ez nago hemen kuota bat naizelako, hori ere bai atera zan, ez? Denok dakigu zenbaitetan, deitu gaituztela, kuota bezala, eta hortaz ere bai, ez da behiratu genuen, ea kuota gisa ditzen zaituztenean, egoera hori aprobetsatu behar duzun, edo ez ezkoa esan behar duzun, estrategia, bueno, sistema hori, edo aldatzen ez den arte. Eta bueno, kasuan kasu, estrategia desberdinak aipatu ziren. Eta gero, aipatzen genuen ikusgarritasunari izan daitekeela gauza bat gure alde egiten duena, ez? Eta zentzu horretan, gu izan behar gara lehenengoak gure buruei tasa jartzen ez diegunak, pixka jabetu behar garela gure ikusgarritasun publiko hortaz, eta saiatu behar garela asumitzen ikusgarri izan behar garela eragin bat izan nahi baldin badugu. Orduan, hor guk ere sortu ditzakegula gure ikusgarritasun sareak, edo saiatu gaitezkela aliatuak bilatzen ikusgarritasun sare horietan, seguru sentitzen garen lekuetan presentzia bermatzeko. Balioztatzearekin, antzeko elementu batzuk agertu ziren, hemen ere agertu ziren Uxu Alberdik bere liburuan landutako hainbat elementu, suposatzen denek irakurria daukazuela, bestela irakurri, oso liburu interesgarria da. Eta adibidez berak aita pontekotza aipatzen zuen, eta zeinen balioztatzea bilatzen dugu galdetzen genion geure buruari, ez? Askotan nahi dugu balioztatuak izan sistema batengatik sistematikoki baztertzen gaituena, eta horrek frustrazioa besterik ez dakar, edo behartzen gaitu gureak ez diren balio batzuetara egokitzea. Orduan, alde batetik ikusten genuen berriz ere norberaren konfidantza eta segurtasuna indartzeko beharra zegoela, eta hori egiteko modu bat da baloratuko ez gaituzten edo espazio horizontalak edo espazio horizontalak ez diren horietatik alde egitea, ekiditea, ez, saiatzea, baldin badakigu leku batean ez gaituztela baloratuko edo behartuko gaituztela gure diskurtso aldatzera baloratuak izateko, agian ez genuke balorazio hori baloratu behar. Ez? Agian pentsatu beharko genuke, zergatik ari naiz pertsona honen onespena bilatzen bere oinarriekin ados ez baldin banago. Orduan, hor ere gure buruan aldaketa bat egin behar dela. Gure buruan aldaketa hori egitea gauza interesgarria da, baina hor beste arazo bat sortzen zen, dela legitimazio sistemak normalean direla hoiek, ez? Ebitatu beharko genituzken hoiek, orduan, hor legitimazio sistema berriak sortu behar ditugu, eta hori ez da gauza bat bakarrik eragileen aldetik egin daitekeenik. Horretarako, gure sare kolektibo eta ingurukoen balioztapena baloratzera bultzatzen genuen, ikusten genuen hori horrek askori ekarri zigula gure buruaren ganako konfiantza handiagoa izateko aukera, eta ere erreferenteen beharra aipatu genuen, baina baita erreferente izatearen ardura hartzearena. Gure genero hezkuntzaren gatik, emakume gehienok, arazoak izan ditugu publikoki aurkezterakoan, edo norbaiten erreferentetzat hartuak izaterakoan, ez beti da nolabait badago modestia edo lotxa hori, ez, baina ni ez naiz izango, nik ez dut hitz egingo, eta horrek erakartzen duen azkenean da, urrengo belaunaldientzako erreferenterik ez egotea, orduan ardura hori ere hartu beharra dago. Eta ardura hori urrengo puntuarekin ere lotzen da, autoritatearena, eta horra aipatzen genuen, autoritatea eta autoritarismoaren artean banatzeko beharra, autoritatea normalean, feminismotik hartu da zerbait txar bezala, esan dezagun, baina hor, autoritatea eta autoritarismoa banatzerako orduan ikusten genuen autoritateak ez duela zertan txarrek izan beharrik, eta gainera nolabait beharrezkoa dela, ez. Beharrezkoa dela arduratzaren zukizun gisa hartuta. Beharrezkoa da proiektuak aurrera ateratzeko, batzuetan, proiektu batzuetan edo talde batzuetan, momentu zehatz batzuetan, lidergo rolak hartzeko, batzutan hori beharrezkoa delako, naiz eta harremanak horizontalak izan, pertsona batzuk ardura batzuk hartu behar dituzte. Eta hor, autoritatea ez dugu baztertu behar, baizik eta beste modu batera pentsatu beharko genuke autoritate hori.
aipatzen genuen autoritate hori ondo aplikatzeko norberaren interesa taldea eta taldearena desberdintzeko beharra funtsezkoa dela. Jakin behar dela autoritate hori erabiltzen taldearen onerako, norberaren onerako aplikatzen den momentuan ja ez da autoritatea baizik eta autoritarismoa. Eta hor desberdintasun argi bat egin zitekeela eta bueno, ba, mugimendu feministak askotan ekartzen duen puntu bat zaurgarritasuna maigaineratzeare importantea dela, ez? Autoritatea izan arren, horrek ez duela esan nahi norbait ba apurrezina dela, arazoak ez dituela edo momentu batzuetan zalantzak edo arazoak izan ezin ditzakeenik. Eta barkatu pixkat azkar baldimanoa, baina zakit zergatik luzatu naiz. Eta azkeneko puntua ja da beharra. Behar bat ikusten genuena eta behar hori ba, egoera honi aurre egiteko eta ikusgarritasuna, autoritatea eta balioztatze horiek nolabait biratzeko eta beste modu batean begiratzeko, ba, espazio seguruak eta saretzea funtsezko elementu gisa ikusten genuen. Honi buruzko puntu pare bat bakarrik, ba, aliatuak identifikatzea eta indarrak elkartzea, hori izan zela, ba, hori da guk adibidez UEun egiten dugun askotan eta laguntzen diguna ba, aurrera egiten gure proiektuetan eta bueno, gure proiektu pertsonaletan ere. Partekatzeko espazio fisiko zein virtualak sortzearen garrantzia aipatu genuen, eta hau urrengo puntuarekin lotuko dut, importanteagoa iruditzen zaidan, edo bueno, oso importantea zela, elkarketa hauetan ikusi genuela esparru profesional desberdinak elkartzeko beharra ere. Badagoela nolabait, badibidez, bertsolaritzan lanketan diagin da alde honetatik, arte plastikoetan askoz gutxiago, eta guretzako oso aberasgarria izan zen, ba, bertsolaritzatik ikasi alizatea, ez? Eta, bueno, ba, esparru desberdinetan, estrategia desberdinak daude. Gero, aipatu genuen ere, ados ez egoteko espazio seguruen beharra behar dugula, ze ez dugu zertan beti ados egon beharrik, eta pixkate tragedia maila jetxi beharra dugula uste dugu zentzu horretan, ez da zer gertatzen, ados ez baldin bagaude, onartu dezagun batzuetan, pues, hori gertatzen dela, baina horretarako ere bai, etsaitasunik sortu gabeko espazioak behar dira. Eta onartu ere bai batzuetan lan egiten degula seguruak ez diren espazioetan, eta hori ez delagun batetik bestera aldatuko. Orduan, espazio hoien barnean, mini espazio edo beste espazio txikiago batzuk aliatu sareak sortzea horri ahalik eta moduriko berenean aurre egiteko. Eta gazteagoen artean ere, egontzan aipamen bat izan zela hasi berrientzat hurbiltzeko leku erosoak sortzea, ez? Esparru batera sartu berri direnentzako, ba, nolabait intimidaziorik gabeko esparruak sortzea, espazioetan ongi etorria emateko. Orduan, ja bukatzeko, zer nolako kultur kudeaketa feminista nahiko genuke. Eta hau da, berez, osea, hauek ez dira ondorio, hau da zuen lana, nahi bezue. Osea, hau da, hemen geratu ginen, eta egingo dudana da bakarrik berreskuratuko ditut atera ziren ideia solte pare bat. Baina nik uste dut diagnostiko horretatik abiatuta, orain geratuko litzatekeen lana, hau izango litzakeela. Horiek hartuta, ba, estrategiak zehaztea modu argiago batean, ze ikusi duzutenez, esan dudan guztia nahiko abstraktua da. Edo, bueno, edo abstraktua, edo modu oso puntualean aplikatu daitekeena. Beraz, argi dago prekarizazioaren aurkako neurriak beharrezkoak direla, ez ja bakarrik kudeaketa feminista baterako, eta kudeaketa feminista horrek ere gizon sortzaileengan eragin positiboa izan dezan. Guk uste gu kultur kudeaketa feminista bat pozgarria izango ditzakela denentzat. Orduan, ba, prekarizazio horren aurkako neurriak egin behar dira, eta hau jan ere nik sartu eto betordaindu gutxiago programatu hori da iradokizun bat, baina oso gainazalezko, badakigu askoz arazo handiagoa dela eta badagoela askoz gehiago lantzerik. Zaintzaren banaketa justuagoa, noski hauek sistemakoak dira, ez dira bakarrik kulturkudeaketarenak, baina importanteak dira kulturkudeaketan oso modu zehatzean eragiten dutelako. Eta zaintza kontuan hartzen duten denborak, eta hor adibidez, nik arte plastikoei buruz hitz egin aldizuet, inaugurazio guztiak arratsaldeko 7-8 dira, zergatik ez dira 12 egiten, erresidentzietara ezin dira umerik eraman, orduan familia daukaten artistek normalean emakumezkoek, segizunek
joaten jarraitzen dute, baina emakumezkoek errezientziak egitera uko egiten diote askotan. Instalazioak daudenean, aste betez lan egiten dago izeko sortzitatik gabeko bederatziak arte. Bueno, badira hainbat gauza berrikusi beharrekoak. Saretzeko espazioak eta denborak bermatu behar dira, eta horiek bermatzeko berriz ere prekarizaziora gatoz. Batzutan esaten dugu, egingo dugu bilkura bat, Iruñan, asteazken batean, goizeko bederatzietatik ordu batetara. Ja, baina bidaia Bilbotik, Donostitik eta Lapurditik, sortzaile prekario hoiei, zeinek ordainduko dio, eta lan egingo zuten ordu guzti horiek nola konpentsatuko zaizkie. Eta hau oso gauza handia da, baina uste dut egin batean hau bai badagoela gure esku erreferente eta balioztatze sistemak berrikustea. Zalantzan jartzen hastea, guk ez legitimatzea, gu legitimatzen ez gaituzten instituzioak eta erakundeak. Gu hastea esaten, bueno, hori zure balioak dira, horiek zuen kanonak dira, baina igual guk beste batzuk behar ditugu. Nik uste dut hori mugimendu feministatik egiten ari dela, baina, bueno, kontziente izan behar garela, aliketa modu eraginkorrean hori egiteko ez alde batetik. Sare alternatiboak sustatzen baditugu, baina gero denok baldin bagoaz, eredua jartzearen Guggenheimeko inauguraziora edo denok txalotzen dugu 7,700 pertsona etorri dela Guggenheimeko erakusketa bat ikustera kotxeena, ba hor kontrasan handian gaude gure legitimazio sistema horiek aukeratzeko orduan, ez? Eta pixka luzatu naiz, beraz hori da dena, azkenekoak pixka azkarri esan ditut, baina bueno, nik uste dut ulertu dela, ala ere berrartu ditzakegu nik uste dut aterako direla asko elkarrezketetan. Mila esker zuen arretagatik, eta testua online dakazuten nahi baituzue berrikusi puntu guzti hauek hor dauzkazue. Eskerrik asko. Ezakit, bai, galderetarako denbora igual bat dugu. Bai, galdera pare bat nahi bauzute, mikroa badago. Nolaitek zerbait galdetu dugu nahiko gari. Beste anik badu galdera bat. Bai. Esan duzu hor, kuotaren kontu horretan, estrategia batzuk pentsatu zen dituztela, hau da, gonbidatzen zaituztenean eta sentsazioa denean kuota betetzeko deitu zaituztela, zer egin ez, esan duzu batzuk planteatzen dute, ba, aprobetxatu aukera hori, aukera moduan, beste batzuk, ez? Eta estrategia batzuk, ze... Berez, etzan horren beste estrategia batzuk pentsatu genituela, baizik eta egoeraren arabera ikusten genuela kasu batzuetan beharrezkoa zala joatea, kasu batzuetan emakumeen presentzia oso txikia baldin bada esparru horretan, obedela naiz eta kuota izan, presente egotea, behintzat argi geratzeko esparru horretan emakumezkoak lanean badaudela. Hori batzuk esaten zuten, baina karo beste batzuk esaten zuten, ja, baina esparru horretan gutxi baldin badaude eta zuguten baldin bazara, igual obeda ez egotea ez da bat, eta orduan oso agerikoa, ba, izango litzateke ez daudela, ez? Estrategia mankomun bat baino gehiago, bakoitzak bere estrategia zuen eta esparruaren arabera ere aldatzen zen. Batzuk esaten zuten, askotan joan direla, kuota gisa, bueno, bazekitela kuota zirela, eta ala ere joan direla, eta aprobetxatu dutela publikoki esateko bestela esan ezin izango zutena. Orduan, ez dakit, ez dagoela estrategia argi bat, baizik eta gehiago egoera bakoitzean aplikatu beharrekoa. Esan dut, erantzun asko ez ditu lan bango, esan gehiago izan zen diagnostika bat, bai. Egunon, eta eskerrek asko aizea, bai, ze oso oso argi kokatu duzu guztia. Ez pixka kuoton inguruan, adibidez, bai agertu zen, esperientzia bat, bueno, gurea zana, baina lehenengo aldia izan zelako, igual, kuoten aurrean, estrategia kolektibo bat egin genuena nahi gabe, ez? Eta, bueno, kasu hortan zen, Sautrelarako urte bukaeran eskatzen zutela urte osoko liburuen inguruan hitz egitea, eta, ba, identifikatu genula, ba, kasu hortan, bi astelenago esaten zitzaiola emakumeren bati, ez? Eta beste kasko zenago zekitela, eta bar. Eta orduan, ba, kasualidadez, ba, niri deitu ziaten, da nik esan ima, bueno, bi astean ez noa, eta gainera ez noa, ze lagun arte badagor, ezan ere lagun artea, eta nik ez dut hitz egingo telebistan,
lagun artea ez den leku batean. Eta kasualidadez, ondoren etorri dire ziren emakume guztiek, ba, sare bagenuelako kasualidadez etzan esezkoa esan zuten. Nik kontatu nien joa ditu diate eta esan dut, ba, esetz. Bi astetan ez zindet urte osokoa landu, beraiek badakite gehiago, gainera beraien artean konplizitatea dute, eta nirekin bat ere. Eta nahiz jungo testu inguru horretan. Kasualidez esan nien lagunei, saretu zen, eta denek esetz esan zuten. Urrengo urterako, askoz lehenago santziguten, etzen emakume bakarra egon, bueno, izan zen beste gurekin adostutako planteamendu bat, ez? Eta hor bai, etzan estrategia bat izan, nahi gabekoa izan zen, baina bai ikusi genuen komunikazioa eta zaretuta egoteak, bueno, ba, bultzatzen zituela ohitura edo rutina batzuk aldatzera, ez? Eta, bueno, ba, pixkatoria adibidez, eta holako batzuk agertu ziren. Bai. Ezakit beste galdera edo... Vale, va, eskerrik asko, haizea. Gracias.